Kaixo, Imanol Otegi naiz, Etxepare Euskal Institutuko kultur alorreko zuzendaria. Etxepare Euskal Institutuaren helburua da euskara eta euskal kultura gure mugetatik kanpora zabaltzea, eta literaturaren esparruan itzulpengintza deialdiaren bidartez egiten dugu gure literaturaren zabalkunde hori. Urtero, 21 lan itzultzen ditugu euskara ezten beste hizkuntzetara, literatur deialdi honen bitartez, eta duela 2 urte literatur laginen deialdia ere abian daukagu, eta honen bitartez edozein idazle, itzultzaile edo argitaletxek etorkizunean itzulia izango den obraren laginak itzuli ditzazkete modu automatikoan.